Biztanleriaren aldetik, Donosti Euskal Herriko hiri jendetsuenen artean laugarrena da. Kulturaren hiriburua dela esan daiteke. Turismorako hiriburu egokia baita. Haizearen orrazia. Donostiako Antigua auzoan eta Ondarretako hondartzaren ipar-mendebaldeko muturrean Eduardo Txillidaren eskultura multzoa da. 1977 urtean jarritako burdinazko 3 ataleko osatua. Donostiako bizitatoki garrantzitsua da. Eskulturez gain, itsasora, hau da, Kontxako badiara eta hirira eskaintzen dituen ikuspegi ederrengatik. Hori dela eta hiriaren ikur nagusienetakoa dela esan daiteke. Azkoitia Azpeiti artean kokatuta, mundialki ezaguna den basilika da gure Loiolako santutegia. San Inazio Loiolakoaren omenez erakia izan zen. San Inazio 1556 urtean hil zen Erroman, eta bere jaiotetxea izan zenez, bertan mezak egiten hasi ziren. Orduan, 1609an, santu izendatu ondoren santutegi bilakatu zuten. Aspaldi zer nolako dilema duguna, zer da Euskal Herri... Ahozko euskal literaturaren adarretako bada. Bertsolaritza 19. mendetik aurrera garatu zen Euskal Herrian. 19. mendean aurrera joan ala, bertsolari asko azaldu ziren Gipuzkoa aldean. Adibidez, Xenpela, Artxerri eta Iparragirrean. Hauek lan handia egin dute euskal hizkuntza eta Euskal Herriaren alde. Bertsolaritza ekimen garrantzitsua bihurtu dela esan daiteke. Egiten duguna, izan bedi guk ere egiten duguna. Korrika 2 urtez behin euskararen alde egiten den ekimen bat da. Korrikaren iropena astebetekoa izaten da gutxi gorabehera, lurralde guztia zeharkatzen baititu. Kilometroak erosi egiten dira eta lortzen den dirua euskararen aldeko erakundeei ekonomikoki laguntzeko erabiltzen da. Korrikaren inguruan gainera, ekimen kultural ugari egiten dira. Danborra da, kale jira handia da. Hainbat eta hainbat pertsonek danborra joz irtetzen dute musikaren laguntzaz. Jatorria ez dago zehazterik, baina uste denez, 1800 urte inguruan soldadu eta langile batzuk hasi zuten danborrada izeneko ohitura hau. Donostia urez hornitez duten 3 iturriren aurrean, beraien txandaren zain, zeramatzaten burdinazko ontziak joz hasi zen. Aizkolaritza herri kirol mota bat da. Helburua enbor bat edo gehiago aizkoraz ahalik eta denbora gutxienean moztea da. Eta banaka, binaka naiz taldezka lehiatu daiteke. Enborra zutik ala etzanda egon daiteke. Harri jasotzea harri bat lurretik hartu eta zorbaldaraino jasotzean datzan herri kirola da. Jarduera honetan dabilen kirolaria harri jasotzailea deritzo. Famatuenen artean Goenatxo, Perurena, Aimar eta beste hainbat harri jasotzaile daude. Euskal Herriko kirol garrantzitsuenetako bat pilota da. Pilotalekuan jokatzen dena. 2 edo 4 pelotari jokatzen dute.
eta txandaka pilota jotzen saiatzen dira norbaitek hutsegin arte. Umen artean emakumeak aritzea ohikoa den arren, helduetan emakumeek ez dute ia parte hartzen, ez behintzat txapelketetan. Pelotak zorburua tenisean du, hau da hasieran tenisean bezala jokatzen zen, pilota eskuaz joz. Euskal kulturaren osagai garrantzitsua dira dantzak. Herrialde bakoitzak esanahi eta modu desberdina dute. Batetik bestera dantza egiteko moduak aldatu egiten dira. Tipologiaren arabera 3 motatakoak daudela esan dezakegu. Erromerietakoa, ezpata dantza eta festa amaieratakoa. Mota asko dauden horren, herri txiketan famatuenak aurrezkoa, fandangoa, arina, zintadantza eta horrelakoak izango lirateke. Sagardotegiak Euskal Herriko ohiko jatetxeak dira. Izenak dioen bezala, sagardoa da bertan kontsumitzen den edaria, eta norberak zerbitzatzen du txotxeginez. Sagardotegietan jaten diren jakiak bakaiau tortilla, txuleta eta gazta intxaurrerekin dira. Bertan, unblemble kantatzen dute bazkari edo fariari amaiera emateko. Sagardotegi baten afaria baizen, numero doktoreak Bueno, dakiuzten bezala, Euskal Herrien oso ohiku da topatzie kale bat, nun bertan, txupeta nagusitzeien. Hau da, eta askoekin kalea uzten. Eta dakizuen bezala, oin, azken egun hauetan, o azken urte hauetan, asko zabaldu da hemen ingurun pintxopote, oin oso zagune dana Euskal Herrixen, eta hause izango zen, pintxopotei buruz, o pintxopote lantzean kale eskatu.